miércoles fueron otros 1.700 positivos. Euskal Herritarrok danborra da aurten ere bertan bera geratu da. Serio, honek bi aste iraun bartzuen. Bi aste denak etxea eta listo, bi aste. Danborra darik, ez? Bai! Tesa, Atzenik gabe danborra diaren nola da? Bai, hori da. Danborrarekin atxedenik ez. Drogarik gabe atxedenik ez. ez zer gabe atxedenik ez. Ja tristia da, bi urte, ze tristura. Danborreko atxedenik ez. Tesa, ze triste. Gainera, Googleek gaur gogorarazi dit duela 2 urte non nengoen, eta nengoen Donostian, baserritaz jantzita, San Sebastian, bezpera ospatzen, ze ondo pasan du. Zendo, ez da, jakin izan bazenu, azkene izango zala tempora bateako, oindiko beto pasako zenun, Jakin izan bainu, imaginatu, azken parranda horietan, gero ez tezin gola denbora luze baten, Azken dantza bat. Azken dantza bat. Bueno, bakizue, oso ondo hasi degula ere orain urtea, ez danborradaik, San Sebastianik ez angulaik, hori, lehen urten ez da eta aurrekoan ez da, Aurrekoan ere ez. Aurrekoan ere ez. Ez da, 2008an, nik angulak inoiz, baina, bueno, guen, bota iezu kulpa, Jesus, epidemian azkarri honi, eta asko zebeto gelditzen da. Donostiako erraustegia martxan dagoenetik, angula populazio igo omen da? Ingula, akaso ingula populazio ego da. Eta hortan, pentsatzeko behar dugu, baino, esatezu harakila gatzegu, pixka markeo, harakila ere ez. Garzón esaten digun zer den jan behar duguna, zer den edan behar duguna, zer den zerekin jolastun behar dugun, pentsatu behar dugun euskaldun. Dakizue zer behar duen Euskadik? Atleti, Susana Cuchilla. Detrás de cada filete de carne que tenemos encima del plato, Un ministro comunista eta ministro soviético dela. hay muchas cosas que probablemente no nos habían contado. Garzonek esan duen bezala, detrás de cada filete hay zenbat erantzun posible dauden esaldi horren ostean, neskak? Detrás de cada filete, filetazo batzutan. Bai, detrás de cada noticia, zer dago, kezko kortina bat, ez? Bai. Hainbeste entzun da ez araiaen kontua, eta hor daukago pandemiaren beste hori, eta, en fin. Izugarri izan da, guain, puesten estena hau edo estena hori jarri dutena denak guain derrepende animalin ondon, ze politia, eta hemen gure baserrik, gure abeltzainak, kasuik ez dietenean egiten inoiz. Eta oso ridikula dira, ez? Ateratzea ez kasado eta bestea, eta gainera, hori, Iturgaitzak beti dauka oso zorte txarra. Ze, atzean, ez, bi zea behia eta... Dandole. Oiek ez fileti atzeben. Ematen du nahi eta dala. Nahi egiten dula. Nik uste nahi ere ez zuela lortzen olakorik hori, seguro. nahi ere, dirutza gastatutare. Baina bendikan esperantza txiki bat badaukau. Hemen fundamentu gehiagi ez, baina Nafarrak badute fundamentua. Nafarguei bidean da ultzaman hasita. Kaixo Jasmin, gaur Ultzamaldea bisitatuko dugu. Nafarroa garaiko iparraldeko eskualdea da, Iruñeko merindadean kokaturik dagoena. Ultzamaldea 9 udalerrik osatzen dute, eta guk haietako 3 bisitatuko ditugu. Lantz, Ultzama eta Atetz. Ni iten dut ziripot. Ziripot? Bai. Zer da? Bada hemen herriko lehenozegon potolo bat. Eta orain zinez potolori.
1986 urtean jaio zen. Enpresa familiar bat bezala sortu zen, bere egunean, gaur egun langile gehiago ditugu. Eta urte haietan ilusio, dedikazio eta esfortzu handiarekin guraso eta izeba osabek sortu zuten. Hemen badaukagu baserri eskola, hau dena dela, goe animaleken, atzekalde hortan barraskilo proiektua, eta beste hortan gaztategi artesanala Mikaela. Duela 25 urte antolatu genuen Zurgai herri kirol taldea, eta hortik ideia hasieran Asio Floresekin ziordikoa eta bi anaiak, eta hortik hasi ginen erakustaldiak eta mobidak, eta gero dena etorri da. Giza semeak bioiek, olako batek zap, eman eta egurra eskuakin uste. Bueno, baina ultzamatik hasi eta imotz bidera jondira. Eta badakizu, ikusi nahi ezkero, nahieran amaika.eus. Futaleak katez da, ez da? Bai. 2013-tik, 2014-tik. Amairuan sartu zen talean? Bai. Bere zen saiatzen lehenago hasi ginen, 2012 urten. Horretzen ez gainea Singestarreko mikrofonak erabiltzen ginen zela. Dantza izan da, betidanik dantzatuen dantza bat lehitzen, etorri zen Bizkaiatik, eta, da dantza bat, politiko-soziala, bere izaera ala do. Ja, 6 bat urte baitare beteko ditu. Eta duela, 6 urte izan zen 2015 lehen aldiz emakumek parte hartu ginuna dantza honetan. Bueno, hau Ardigazta da, Iriazabal sor marka. Guk iten dugu hemen lehitzen. Eta, ardi latxan esnekin iten dela, esne gordinarekin. Ego Euskal Herriko eremu oneri dagokion sor marka bat da. Leitzako gaztetxean? Nola du izena? Atekabeltz. Atekabeltz gaztetxe, bai. Erekin, erraldoia da. Beko partea soili da gaztetxe, ez da? Hoi da, beko partea da gaztetxe eta antolatzen edo gestionatzen du gazte asambladak. Herriri 1000 gauz eskaintzen dizken toki bat eta gaztetxea bakarri da parte txiki bat edo parte bat bakarra. Nafarroako baberetxo txapelketaren finalea eta zuek biek, hane genitzaete, Anai Bisaz. Irudi ederrak, ultzamatikan leitzaraino salto egin dugu neska, ze gazta ez, oza goxu ikustezian horreztan. Bai, ez da, aipatu dituzun gizonak ere, bai, ez da. Aipatu dituzu, oza, ez da izni izan. Ez dakiz zei zinean, enborrak ikusten zianak edo enborrak ikusten zianak. Ez que Nafarrak badira, Nafarrak. Badue. Bai, ez da? Badue. Bai, Nafarroa saioa badakizue, analisi sakon honen ondoren informazio praktikoa emate aldera, Nafarroaren demuraldia berriz ere martxan dela, ekipo zoragarria osatzen dute gainera, Ander Lanasek, Ekina Aizkorbek eta Samu Guardamirok, eta ikusten duzue, gidari beste bain ere, Jasmin Mansri ere, Iruindarra bertan dabilela. Ez galdu beraz, dagoeneko 2 saio, eta guztian nahieran, beti bezalaxe, beraz, aurtengo saioak ikusten ari zaretenok, iazkoak bereskuratzeko aukera ere baduzu, amaika.eusen sartu, amaika.eusen sartu, eta hortxe daukazue, guztia, eskura, Nafarroa, interesgarria, honetan. Hori da benetako analisi sakona, eta tesak dio bezala, enbor txukunak ikusi nahi ezkero, Nafarroa, hortxe daukazue, baina ez da justu, azuk iradakitzen dezu, eta ni sartzen naiz buru belarri, eta gero ni naiz provokatzen duena, baina zuzea. Bueno, tronkas. Ke bat, oi gezurra. Lasai tronkas. Ala ere... Rubia, tronkiz. Naroa, gauza importantetara. Leitzaran aldetik, leitzaran bailaratik, baina bada beste bailara oso importante bat, Urumea. Bertakoa da, Naroa Iturri bertakoa da. Txotx? Bai, pixkat hor txotx, ni Sagardokin jaio nintzen da. Iturri Sagardokin. Gutxi da maiz, lehenengo saldia esan zuna. Gutxi da maiz. Neskamotzak, gure neskamotzak. Zer esan nahian?
txotx denboraldia zitzegin nahi nun eta aitzakia bilari nintzen. Ze gauza politia gelditzen diran hemen memorian, gure memoria historiko honetan, baina... Laburra, memoria laburra historiko baina. Eskerrak laburra daukagula. Arrain memoria historiko. Egia da gauza batzutan tamainak inporta du, eta batzutan laburra izatea, hobe izaten da, memoria bezala gure kasuan. Baina, esan dakoa, Nafarra aldetikoaz, eta Gipuzkoara gatoz, izan ere Nafarra fundamentuzkoa dira, baina zer daukau Gipuzkoarrak Nafarrone bai, baina kalidadezkoa sentitzet, Gipuzkoan, sagardua. Txotx! Sagardoaren lurraldeak antolatuta Sagardo berriaren eguna ospatzen ari dira gaur hemen Astigarragan, une honetan Sagardo etxean gaude eta ondoren gurutzeta Sagardotegira mugituko dira. Sagardogileak baikor ikusi ditugu 2021ko uzta historikoa izan zela adierazi dute 5 milioi sagar jaso zituzten sagardogilek eta horiekin 3,5 milioi litro sagardo egita lortu dute. Gauzak horrela, ostiral honetan irekiko dituzte sagardotegiek ateak Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian. Udane arbe hortxe ikusi zaitugu fin seria datuak esaten, gero seguruen, sagardoaren etxera sartu zinenean, pixkat giroa berotu otezan, edo ze ikusi zenuen hor? Amak taldeak dastatuko du aurten, sagardo berri hauek izan dira 2022ko gonbidatuak, Alaitz Etxea, Maixa Lizarribarre, Amaia Oreja eta Chris Solano. Eta hemen ikusten duzuen bezala aurtengo sagardoari berria dastatu aurretik, hemen dabiltza sagarrondoa landatzen urtero egin izan duten bezala. Ze identifikatua sentitu nahi zen udane horratzean ikusten ziren amakeko emakume fundamentosa eder hoiegin, ai, eta ze ondo? Nik ere egon nintzen, eta orain ikusiko dugu. Egon nintzenean oso kezkatuta zeuden atxurrakina berze zein gote zuten. Bai? Bai, ni ere egon nintzateken. Entzuten zitzaien, ai, atxurra, eta bestia. Baina aitzurra aipatzen zuten, ezta? Galanta harrapatzeko arriskua ere bere bizikoa izaten da, baina aitzurrari nola eragin, ezta? Eta aurrean 8.000 kamera eta argazkilari izan da. Proposamena, ea kolpez kolpetarrek hobetzen dugun marka, datorren urtari begira, edo bestela gukin, dezak gure txotx denboraldi irekiera propio, ezta? Bai, eta non egingo genuke? Inauteritan? Inauteritan, mozorratuta. Data ez dugu esango baino, hortxe. Sekretu guztiek eta ez usteko eta sorpresa ikeragarri ederra hauek guztiak denak batera ez ditugu esango, baina orain beste sorpresa ikeragarri bat, bai, desando. Bueno, esan bezala, aurreko astean egon nintzen txotx irekiaren ekitaldi horretan, eta hitz egin ahal izan nuen baitere amak taldekoekin. Kristonotza egiten zuen, bueno, hori egiten ari du. Hori digarri, iaz ez zuen horrelako antzik egin. Bai, Astigarragatik izan barran bazirudien Groenlandiatik, edo Islandiatik konexioa zuzenean. Berazik nahi bedezu ikusiko dugu? Tak? Denon, buruetan dagoen galdera da, ea inoiz bukatuko te den egoera pandemiko, distopiko, triste hau. Are gehiago, inoiz esango aldigute, listo, bukatu da. Kalera atera zaitezkete maskarillarik gabe, aske egon zaitezkete beldurri gabe, taberna batean. Zuen Aiton Amonekin ere egon zaitezkete, lasai asko. Inoiz ospatuko aldugu honen bukaera. Bigarren mundu gerra bukatu zenean ospatu zuten bezala. Elkarri musuka. Elkarri musuka ez dut uste, ezta? Momentuz, Astigarragako sagardetxean gaude, gaur ematen zaio hasiera txotx denboraldiari. Amak, taldeko kideak dira Amandreak oraingoan aurten. Bueno, beraiek ere egongo gara ea zer esaten digoten? Bai, eta gauzak honela, Tesa entzun dugu aurtengo txotx garaian zertanola, baina revival bat, please, Amaika telebistak urte batzuk badara matza, nauraren garaiak ere izango zen. 2014an zenolako txotx irekiera Hernanin mesedez aurrera? Diok, Hernani Gorrilla, hau da, aurtengo sagardo berria! Iazkoa baino gozoagoa eta kolore karga handiagokoa.
Halakoa izango da 2014ko sagardoa. Giro apartarekin eman zioten hasiera atzo Hernanin txotx denboraldi berriari. Asier Olaizolak ireki zuen txotxa eta lehenengo tragoak kontrako ezterrikoek hartu zuten. Arane, ondo sartu zeiak. Guainigan falta zaio pixkat laninua eta, bueno, gaina... Errexate, Ondo, eharki. Sagardogileek Euskal Herritik kanpoko sagararekin egin behar izan dute aurten sagardoa. Erabilitako sagararen 130 besterik ez dira bertakoak. Uzta berandu hasi izanak eta uda lehorrak eragin dute horretan. Orduan argituko ditugu sagardo batzuk oso ondo etorri xamarrak eta beste batzuk atzera daudenak, ez da? Orokorrean egualdia bai hemen eta bai kanpoan nahiko lehorra izan daudara eta zukua ez du gutxixo izan du, baina ez da batez beste hain miketza izan. Eta eran errexeako sagardoa dira. Kolorez igual kargatu xoa, tanikoak esaten dana, baina oso eran errexak. Badira urte batzuk krisian gaudena eta egia esan azken txotx garaitan eta naiz hautura batzuk aldatu, jendea hurbiltzen da herrira, ez? Eta hoi postekoa da. Espero dezagun aurten ere jendea eskaintza, hortarako prestatzen da herria, hortarako prestatzen dira eskaintza guzti horiek, sagardoaren inguruko eskaintza guzti horiek, eta espero dezagun giro honean jator eta txukun jundaila aurtengo txotx garaia ere bai. Festari jarraipena emateko Larregain sagardotegian egin zuten bazkaria. Gutzeko suposatzen du aldaketa bat, lehenko ikendien oso lasai dela eta gaurtikan aurrea beste movida bat sartzen gehala. Baina, hortarako hitzek aurretik lanak egiten eta hemendiken aurrea, venga, hendi etortzen dana, hartzeko prest. Dagoeneko martxan dira beraz Hernaniko 12 sagardotegiak, aurtengo sagardo berria probatzeko aukera emango digutenak. Hoi gizon festa! Eta hor gaina hor txezeunen naroa hor mikroai ondo helduta lanian jota fuego. Baina izue, hor frogatxo bat badaukagu, ETV-ko gizonezkoen saio horrek ekin zion bat txotx denboraldiari, zergatik ez digu bakuk ekingo urrengo batean, berriz ere, 10. altz esaten dugunean, espero dezagun, bestela e-mail bat, oze, akusarretik egintzatzeko. Naroa? Nik kontutzen, agintzen, ekinek ezakin nola esan, ke seinaleak ere egingo dituelako batean, inkluso nik uste prest daula txekeratea eta pare bat zero jartzea berak egiteko txotxirik aldera. Zerok beti. Zerok betik, hori da, baina gauza bat, ekine, Tesandoren atalean gaude, merkatu Tesandora. Bai, esan behar nun, urdaiazpiko bat bidaltzea beti izan dela aukera una. Beti. Baina, egia da, nire partea da, eta mesadez, errespetatu ezazu, Pentsatzen nun urdaiazpiko bat eskatzen nahi zinela? Hori ere, bai. Tronka. Tronka, tia. Tronka. Segi ba. Udako iluna barra
amak taldea. Badakizue amak taldea zerratik den amak taldea. Bota, hipotesiak. Ez dut pentsatu nahi ama direlako, ez dut pentsatu nahi horregatik denik. Hori ere bai, baina beren izenengatik da. Alaitz, Maixa, Amaia eta Kris. Amak. Baina jendeak normalean pentsatzen du amak direlako dela. Baina ez da, nahi da baita ere, noski. Zergatik ez ama izan da. Kritikatxo bada ere. Kritika eta baita ere ama izateak ez duela eragozten lan egitea eta plazaz plaza ibiltzea, ez, kontzertu da? Ez darterako. Bila batera egin daitekela. Ama izaten zeanean etzala hiltzen da, ama ez bazea ez dare. Ez dare, alaxe. Bueno, beraiekin hitzain duen eta hau kontatu zidaten. Bueno, hemen gaude amak taldeko kideekin, kaixo neskak, Amaia, Kris, Maixa eta Alaitz. Bueno, zuek musikaren historia egin duzue Euskal Herrian urtetan eta orain are gehiago, ez da? Bueno, beste aukera bat suertatu zaigu, alkarrekin itxekoa gainagoa engontan, eta egia esan gozatzen nahi disfrutatzen eta gusto-gustoa. Kriston arrakasta daukazu gainera, ez? Gustora gabiltza egia esan. Tonto sortu zitzaigun proiektu hau, 4 kanta prestatzeko emanaldi batako deitu ziguten, eta segi eta gustora gabiltza oso. Eta deitu dizuete baita ere, aurtengo txotx denboraldiari hasiera emateko hori ohore bada, ez? Bitu, esan zigutenetik nolaxe gaude. Irribarrakin. Sorpresa, egia esan sorpresa, baina oso pozik eragerian. Ohore bada, ez? Bai, ni gaina hemengoa izan da, hemengoa astigarrakoa ez naiz, astigarra biznaiz, baina Hernaniarra naiz. Orduan doble hori, baina bai oso pozik. Emakumeak izan da, zuen ustez, sagardotegia zarrak izanen kontuak gehiago? Gaur egun ez. Leno argi eta garbi emakumea etxean gelditzen zen eta gizonezkoa juten zen sagardotegira. Baina gaur egun atea zabali daude danentzako, eta ala ikusteztunak iriki begiak eta jundeila, zegan danentzako da. Lehen komentatuet, badela baita ere ligatzeko leku bat, ez? Tinder, aintzinako Tinder izan daiteke edo... Bueno, ni sagardo zalea naiz eta beti astez etorri izan dune sagardotegira. Baina tokatu zaitanen asteburutuan etortzea eta ikustitzutenean autobuskak etortzen dianean Iruñatik, Gasteiztik eta bai, ligatzera datoz, Hor ligote asko da? Nik uste sagardotegian ligatzen dela. Txinguru hortan sortzen dana, ez? Atxurra hartuta. Eta zuek, gaur hartu behar duzu atxurra, baina literalki atxurra. Presta duete landatzeko eta... Ez dakiu. Pres gaude, zein? Oso elegante etorri zarete, hori bai. Bai, hori beti. Atxurrai eltze jeunian ze postura jarriko deun, oia, baserritarrak eskuak burua emango jue, baina gu saiatuko gara. Asko pozten nahi zuek izateagatik txotx denboraldiari hasiera emango diotenak, eta disfrutatu eguna, pentsatzen dut egun oso interesgarria izango dela eta oso intensoa bezala, eta zorionak. Agur batu ialiko diezu mesedez kolpez-kolpeko neskei? Haupa neskak, eta, guk eskerrik asko esan behar dugu hemen egoteagatik. Orduan, agur eta jarraitu olako pilatxok egiten eta olako jendea inguratzen. Batez ere emakumeon artean biltzen. Muixi badenoi. Ikusi duzue korrika eta presaka grabatu behar izan genuen oso egun konpletoa zeukaten beraiek, prentsa aurrekoa zijoazten korrika, eta oso pozik zeuden. Eta, bukatzeko pentsatu nuen egitea, sagardotegira joateko aholku zerrenda bat. Total, aurten ez dizuete zerkorako balioko. Txotx ezin dela zutik egin, eta bar. Baina, gauza batzuk bai, nola jantzita joan. Zutik, aulki altu bat arrastaka emanezkeo eta bisigulo pixkatekin ipurma sailerdia apoiatu eta emateu zutik zaudela, baina iserita. Bai, iserita. Ez que holako gozak azkenean irudimen kontua esterik ez dira. Ia balio diguten... Irudikatzen nahi da. Irudikatzen nahi naiz? Ea balio diguten aholku hauek, datorren urterako bintzat, ez? Aber, kaso egin pixka bat, jolín, ez que ziazu kaso egiten. Bai. Hori, guazen aholku egin ikusten. Bukatzeko,
aholku batzuk emango dizkizuet sagardotegira nola joan behar den, zein den sagardotegirako outfita. Bat, zapata lauak. Kupelartera zoazenean txotxegitera ez duzu irristatu nahi. Utzitakoiak ezkontzetarako. 2, bolso gurutzatua. Ez duzu mailan utzi nahi txotxegitera zoazenean. Euskalo, nork hartuko du, 3, joan zaitez jantzita ipar polora joango bazina bezala. Berdin du kanpoan 20 gradu baldin badago. Sagardotegian beti dago hotz. Hori bai, eskularruak ez dizkizut gomendatzen sagardoarekin bustiko zaizkizu eta. Eta 4, hau ez da gomendio bat, hau da esperientziarekin ikasi dudan zerbait. Kontua da, sagardotegian zaudenean, kuadrilen artean harreman handiak egoten direla. Behar da, sagardotegiak dira aintzineko Tinder? Tira, hauexek izan dira nire gomendioak, txotx denboraldi zoriontsu eta batez ere oso alaia izan dezazuela. Ni momentuz atxurra hartzera noa. Tesa, atxurraren bila. Denboraldiko txistea da. Denboraldiko. Batek ez bada harrapatu, galdetu, nahi eran. Nendik horre izan daiteke gainera, tronka izan barren, atxurra. Euskat, atzurra ez, italiarra ez. Atzurra, hori esan nahi zanu? Hori da, atzurra, forza atzurra. Ekizuro humorea. Italiako futbol selekzioa, forza atzurra. Forza atzurra. Ez? Atzurro. Atzurri. Bueno, atzurri. Atzurria gure kamara lagita esaten. Nola zan, forza atzurri. El txurri. Atzurri urola. El txurri. Esaten dute realizazioatek. El txurri. Eta punto. El txurri kinutzeko dugu. Atzurri zer da gainera, burdina. Hori ba. Eta zer ikusi dauk aurrek atxurrekin. Batez, baina atxurra hola esan da oso Gipuzkoaniatik datorren zerbait denez, aitzurrari buruz, ari gatzaizkizuenez, atzurri etorri zaite burura, ez dakit zergatik. Ni guendala Txikitako esedearen ondori izan da. Izango da. Oie dia bakoitzaren tarak, baina guendala 30 segundu galduta geratu nahi dira. Tronka, atxurra. Atzurra. Esan dizu dena, ofeginda nago, orain dela 30 segundo. Atorra, atxurra, atorra. Utziko dugu? Ez aprobetxatu haula. Atxurra torra. Ekil doktorea. Forza atxurra ondo goratu. Isildu bai. Ekil doktorea, mesedez. Forza atzurra. Hau ekarriko dut bueltan, hau patentatzen hasiko naiz. Atzurra esaten duzu bakoitzean nik kantatzen dut. Atzurra, zu kantatu. Berriz ingo du, forza atzurra. Atzurra, Kustan duzu, hau badijoa. Hau badijoa. Gu bagoa. Guri badijoakigu. Aiei badijoaki, Zuei Santxeski, ez. Nora guaz, Konstituzio plazara San Sebastianak zertaz hitz egingo dizuegu ba. Eta San Sebastianak eta Konstituzio plazaz hitz egiten baldin badizuegu, hau ez da nire nahia izan. Hau holaxe etorri da. Paketearen barruan dijoa, pakaren barruan. Arduraren pakaren barruan. Alkate izan eta beti dominak banatzen ibili. Konstituzio plazako balkoira ateratzea ez da gauza xamurra izaten. Akaso Donostiako alkatea erosoegi ote dago Konstituzio plaza, lehen plaza berria zen, hori berreskuratu barra dago ere baita ere. Ez ote dago erosoegi Donostiar guztien alkatea. Plaza hutsik! Bueno, guazen pixkanaka, hau denboraren bakinan egerian edo bideiatzen astea bezala koxea da. Eta ikusi dugun hori nolabait esatearren teloiaren atzekaldekoa, atretzoa, Konstituzio plaza hutsik, baina baten bat gerturatu zen, baina goazen hau ikertzen astera. Zer pasa zen benetan 2019ko urtarrilaren 19 gau hartan? Pues nos vamos en directo hasta Donostia, es plaza vacía
a apenas un cuarto de hora para el toque de queda y aunque solo se puede celebrar en casa, esta tiene que ser la tamborrada de los balcones y en el balcón de la Plaza de la Constitución no podía faltar la bandera de San Sebastián. La bandera de San Sebastián. 2020an. 2020. Barka beza berorrek. Badakit datorren alkatea zein izango den. Bere idazkaria Atorra Ximenez, Iker Jimenez, eta alkate... Boris Johnson bezala, Texa ondonegi, aldezarreko Euskaldun jatorra, ez? Ez justu horregatik, ez? Bueno, igual dio. Bueno, kontua da. Imaginatu horra Jurianean, ze festako. Egon pixkat. Galderarik ezin da egin? Bai. Nire galdera da. Gero, Goia eta bere lagunak joango ziren afaltzera Boris Johnson bezala? Hori da galdera. Oso galdera ona, ez dakigu. Hortaraino ez gara iritsi. Etxera joango ziren lotara? Ez dakigu. Hori izaten dira estatuko paper horiek sekretupen izaten direnak ez direla sekula ateratzen, bilarejo azaltzen dan arte baten batek badatuta. Bueno, hori beste bat ere. Ana Rosa. The X-Files. Ana Rosa. Utziko jazu segitzen asunto honekin, ez dela zein. Ez diogu konstituzio plaza. Egon pixkat. Hau da bendeta, mendeku itxua. Ikusten du gainera hola egiten duela begiak. Tesak. Nik eskuzet ikusten dut. Horrexegatik. Segi dezagun. Konstituzio plaza ari ginen, ikusi dugu elementu bat. Hor atzean azaldu zen publiko improvisatu hori. Bestetik, San Sebastianeko bandera igotze hartzen alkate jauna. Baina izue, ez zaizu iruditu teleberrian Euskal Irrati Telebista Publikoko gaztelerazko albistegi zerbitzuan zerbait etzen falta, ez dakit, sonido ambiente pixka bat, akaso? Nos vamos en directo hasta Donostia, plaza vacía, apenas un cuarto de hora para el toque de queda y aunque solo se puede celebrar en casa, esta tiene que ser la tamborrada de los balcones y en el balcón de la Plaza de la Constitución no podía faltar la bandera de San Sebastián. Beraz, gure ikerketa sakonaren emaitza duela 2 urtekoa, izue, badarago denbora bat hemen, eta zergatik ez ditugu gozak berrerabiliko, hori da eta gizateriaren filosofia berria. Gauzak honela, zergatik berrerabili dugu, badirudielako berriz ere egoera edo estena antzekoaren aurrean, atarian izango garela. Guk uste dugu, Goia jaunak, alkate jaunak alako botere bereziak bere gain hartu nahi izan zituela. Pues nos vamos en directo hasta Donostia. Eta holaxe, zergatik istilurik ez delako falta izan, azken garaiotan, konfinamenduak tarteko, askok eskatu dutelako, eskubideak errespetatzea, eta kalean ibiltzeko aukera ere bai, eta festarako, ospakizunerako, zuhurtziaz, zaintza, erdigunean jarrita beti ere, baina izue, aprobetxatu gabe, mesedez. Honek zer ematen zuen igoera, Donostiako banderen igoera, izue, Kapitolioaren antza pixka bat ez du hartu guzti honek. Batzuk bintzat, ala nahiko lukete, baina ez da Kapitolioa, hau aldezarra da, San Sebastian bezpera. Txotx garaiaren irekiraren ataria eta inauterien etorrera, letxez. Eta esango duzu, zertaz ari da emakume hau? Nik esan behar nizun, gainea hor txenaukan kamera arpegi arraroakin, eta zu, erantzun dira zuia, zer? Bai, Kapitolioa zitzein nahi nizuen, eta... Eta egin nola sartu? Girotu egin nahi duen asuntoa. Izan ere, badirudi, Obamaren garaiaren ondoren izan da alako garai berezia Trumpekin, eta orain oso adineko izan bat etxezuriaren buru, eta horien ospakitzeko kriston festa antolatu zuten estatu batuetan, eta alako giroa parekoa eta garai berekoa, ez, ospakizunak eta beste ez duzu epitorik ulertu, ezta?
Bale, lasai. Guazen berrartzera. Zergatik, gure fusioa, kolpez-kolpeko fusioa, etxe zuria, Kapitolea aipatu baina, etxe zuria bereziki eta Konstituzio plazarekin guazen berriz ere San Sebastianetara itzultzera. Eta fusioekin segituz, Goia eta Katy Perry, imaginatzen duzuen? Bez? Nik uste dut hola irudikatzen zuela, ezta? Bazuen holako ospakizun instituzional solemne bat egiteko alkateak, eta hauxe da, gure emaitza, guk mesede egin diogu. Bera metxa. Banderaz ari garela, etzen Frank Capra? Bueno, ez dakizte, argazkilari baten argazki oso famatua, bigarren mundu gerran estatu batuetako bandera jartzen mendi baten gainean. Bai, soldadu bat. Bai, brontzezko soldadu bat eraman zuten eta hori ekarri dit gogora. Bueno, brontzezkoa. Ikusi, egidazu ekaso, ikusi. Fusio bat gehiago ikusi nahi? Bai. Nik uste antzekotasun desente dituzela ekitaldi hauek. Aste nagusian hainbeste artifizio zu eta txispun eta txapligu. Bueno, ez du gehiago. Oraingoan beste bersio bat egin. Guazen. Txispun. Gora herria. Bueno, kontua da, esan dut Frank Capra, baina, bueno, eski, Frank Capra zinegile bat zan, baina ez batek etorri zaida. Bueno, kontua da, argazki hori esaten duna George Rosenthal izan zen, eta Iwo Jiman bandera jartzen duela izena. Eta hori ekarri dit gogora Donostiako banderaren konturrek. Bai, errealizazioko lankide esango diet, jauzi kuantiko bat emango duela eta Lady Gaga hortxe dute zerrendan. Zergatik Lady Gaga? Akaso Donostiak alako betianik izan du, ezta? Ilustre kuadrilla, baina ezue erregerreinak, biarritzen, ez, enbidi puntu horrekin, kasi Paris txiki bat hemen Gipuzkoako kostaldean hiriburua omen, baina izue, hau oso zera turistikoa ere badela ezinuka. Akaso alako ukitu bat ez da kasua, baina imaginatzen duzue Lady Gagak karri zuen bere garaian olako traje bat xerrak josita, hori miragarri izan zen. Txotxirekira baterako ikaragarri izango litzak, hemen proposamenak bota eta bota. Hala ere, preskuratuko dugu Lady Gaga hortxe, ez dakit, estatu batuetako gorentasun guztiekin, eta hortxe, xerra traje bat jantzi zuen emakumea ere, ikono bilakatuta. Hauek bai onak, janki hauek. For the singing of our national anthem, accompanied by the President's own United States Marine Band, please welcome Lady Gaga.
Baina parkatu, ikasi egin behar izan zen nuela, esan duzu. Zergatik, noiz, nola? Institutoan, pensa. Bai, orain txertoa derrigorrezkoa da, baina lehen Espainiako institutuetan, Franco, que tiene el culo blanco, ikasi behar da edo, zai? Ez, baina eguzkiari begira, kantari jartzen zituzten, eguzkiari begira... Hoi izango litzateko horren publizidade egitea. Ez, baina gauza bat esango dizuet, pasaportea, COVID-arena ez, bestelakoa, medikura jurnalizateko, talako kontuak, hori lortzeko, okerrezpan naiz, azterketa bat egit beharra baduzu toki hainbatetan. Beraz, ez ninduke harrituko, baino gehiagok, hau buruz ikasi behar izan. Hala erata guztiz ere. Zein, Franco, que tiene culo blanco, hori ez, ereserkieta zaginez. Ereserkiak, historiak... Espainiako ereserkiak ez dauka letrarik. Baino txistukatu egin behar da. Bueno, segiekinek, bai, eta esango duzu, baina honek ez du ezanka ez bururik. Baliteke, baina behin Lady Gaga ekarreta, gaurko azken traka, San Sebastianetan nahiko genukeena Lady Gagaz aparte, amak, Lady Gaga, Katy Perry, eta bukatzeko, Jennifer Lopez. Una canción, justicia para todos! Eta barkatu, orain galdera nerea da, Urkullu zein jarriko genuke, zein ondoan, abesten hori esaten, una nación, una justicia para todos, zein jarriko genuke? Noran egin nuen iritsi? Amaia Montero. Marco Sánchez, barkatu. Zein? Ja, ze tar jongo litzateke? Bai. Hombre, anari estetik usten. Anari estetik usten. Ez, eta Izaro ere ez. Seguro? Eskerrak anari beste kalidade badaukala. Eskerrak. Izan behar du norbait. Baten bat. Bai. Okurrituko zegu. Izaro ez da, ez. Okurrituko zegu. Baina gabez. Eta nola gaurretzeu okurrituko, bukatu da ekil. Zati hau bintzat, bai. Tikitaka, aio. Pentsatzen. Kareta, agur. Badakit. Zein? Lautxoa. Lautxoa prestean goletzak Urkullurekin, bueno, galdetza da. Ba, bixigarri pixkat emango lioke. Hombre, pixkat, eta besti onduan. Serio, triste. Jin eta jan. Kontentu. Igual egongo litzateke, 8a jarri edo Katy Perry. Ondorioz, baina bueno, San Sebastianak... What? Surprise. Bauri, esaten ari ginena, irudi hau buruan jarri dizugu, orentxe ari zarete pentsatzen zeinek abestuko lukeen hau Urkullenen ondoan, beraz etxeko lanak hortxe. Baina esan dakoak gau. Eta guk egiten baldin baduzu, bozkatu. Dakinu, baina bozkatu. Bozkatu. Bai, naren baduzue, bozkatu. Baina zekantatuko genuke. Gora eta gora Euskadi, edo ez Donostiako irudamatxo, errenderian, hori polita da. Gau pasaz. Bueno, nik orduan tesa jarriko nuke Urkullurekin, eta hor uzten dugu. Baina, bueno, gozen aurrera egitea. Izan ere, bestela badakizue, bukle batean sartzen gara, eta ezin atera. Hori ere gure beste arazetako da. Baina, bueno, San Sebastianak ez ditugu, baina zergatik? Badakigu, COVID garaian gaudelako berriz ere, 6. olatuan, 2025an, ezakigu ja ondo zehazki zer. Baina, COVID-aren inguruan zerk hartu du protagonismo handia, fake newsak, noski, oiek behin eta berriz. Baina guk memoria handia daukagunez eta badakigunez, hau, etorriko zala, guk iritzia eskatu genion, nola? Joana Garmendiari, horixe, Joana Garmendiari eskatu genion iritzia, eta Joanak esandakoak,
Negazionismoa normalen, edo postura negazionista esate zaie, errealidadeko zerbait ukatzen duten posturei. Adibidez, teoria oso garatuak eta oso organizatuak lurra borobila dela ukatzen dutenak. Fake newsak berez oso lotuta ulertzen ditugu gaur egun negazionisten ikuspuntu honi, eta bereziki gaur egungo gizarteari oso lotuta ulertzen ditugu. Fake newsan definizio zabal xamarra emango bagenu izango litzake albiste itxura duen pieza bat, badirudiena informatzeko helburua duena, baina berez beste helburua duena. Eta hori lortzeko sasi informazio erabili barbali madu edo egia ez dena erabili barbali madu, erabiliko duen. Sasi informazioa bilatu bilatuko du eta erabiliko da, ezta? Ja, leno, agian arrotzago egiten zitzaigun orain, egunerokotasunean da informazioa bilatu nahi balma eta edo zer gauza esan, tak? Gainera edo zer gauza esan eta hor geratzen da. Badago erdekaz espresio bat, kalumniak algo keda esaten duena, eta iritziz dut oso aproposa bizitzen ari garen egoerarako. Zuk botatzen duzu, eta nahiz eta gero demostratu gezurra dela, hor geratu da eta askoren pentsamenduetan eta askoren espirituetan edo geratzen da hiltzatuta hori egia dela. Kaltea egin dela. Gaina iritzi sakratu bezala geratzen da, gaina ja batek esaten dizu, irakurri nun nonbaiten izango alitz bezala ez dakiz agiri, irakurri nun nonbaiten norbaitek idatzi dena, baina irakurri nun eta esatezu hori egi berdaderoa da. Ze kontu zibili behar geran gauza horiekin? Bai, batez ere nik uste kazetaritzak desprestigio, inoiz prestigio izan badu, barkatu. Inoiz prestigio izan badu, kazetaritzak, inoiz baino desprestigio handia daukala, ez? Egia da, gauza asko ala moduz edo kontatzen direla, ez, egunkarietan eta... Hor, don't look up ikusi besterik ez duzu, batzuk kritika ingo diote kapitalismoaren beste produktu bat dela, baina baditu alako elementu interesgarriak tartean tesak aipatu behar dituenak. Kazetaritza izatetik, Davide askoren rola delako besteak beste ikuspegi hori batetik reality batzuk antolatzea, benetan tragedia asko kontuak direnean, edo populazioari informazioa helarazi bat zaien. Baina, populazioari informazioa helarazi ez nahi zaionean, baudelako bideak, ez da ez zaionean Sánchez-ki. Fake news, segi favorez. Fake newsak ez dira gezurra. Gezurra izango litzateke gutxi gora bera, egia ez dela uste duzun zerbait esatea edo komunikatzea. Horrelako zerbait izango litzake, erraiz esan da gezurra. Fake newsa beste zerbait da. Esaten da normalean fake newsei eta hauek erabiltzen dituztenei egia ez zaiela xola. Alegia berdin du egia den edo ez. Gauza ez da faltsua den zerbait komunikatzea. Asmoa beste zerbait da. Lortu nahi duzu entzulea konbentzitzea zerbaiten inguruan, eta horretarako erabili barbali maituzu argudio falazak, informazio erdipurdikoa, emozioak sartzen baituzu tartean, berdin dio, dena da, bale. Emozioak, ez da, ze garrantzitsua dan, ze arikia emozioetaz hitz egiten. Oraintxe, nik uste gehien erabiltzen den emozioa dela beldurra, gainera, ez da, beldurra sartzearen garaian gaude. Edo zer gauzekin, beldurra. Orain, edozein gaiekin, ez da, baina orain gertatzen ari dena hau, bapatean gero hasi ziren esaten gogoratzen naiz batera sumendiarekin, Kanarietako sumendiarekin, gainera hori etortzen bazan hemen lurrikara bat sortuko zala eta Euskal Herrien sentituko zala, eta gainera orain meteorito bat omen dago ez dakizea agian lurrarekin, lurran kontra joko dula eta hilko gerala denak, eta kao jendeak, hau bera gerta daiteke ze beldurra, nola jolasten duten. Beldurra gainera zeri, ez da? Don't look up horretan ulertzen dena da beldurra. Ai ama, eta orduan egu herri gauetan noa jongo beha. Xalura joan barko dugu, mesedez, ez? Osa, beldurra oso friboloa izan daiteke, ez da? Beldurra ez, Kanarietara ezin joan, egu herritan azaleko mimizi pixka bat gehiago garatzera, edo beldurra benetan zeri, ez da? Eta badago patologia bat, baita ere, guztiari beldurra garatu ezkero, zenbat eta zenbat, oraindik ere etxetik ateratzeko beldurrez izango diren, eta zenbat etxetik atera ezin da, ez? Adineko egoitzak hori ere badirelako, eta akaso realitate batzuk ahaztu, eta nerbere zilurrari begira beldurra eta beldurra. Txotx garaiak ere beldurra ematen du. Hori ere tortu gara dago. Batzoi, ez? Bueno, beldurra ematen du... Baina beste arroze batzun batek. Baina egia da, beldurra... Hauetan ikusi dugu, ez hainbat familietan nola beldurrak eragin duen, eta nik pentsatzen dut, zenbat zar geratuan bakarrik, azpare, ez? Hor genuzkan behintzat antigenotestak egin alizateko eta pixkat lasaitzeko edo, hori ere ala moduz lasaitzeko.
baino nik familia asko egon dira aitona amonak bakarrik bazpare. Esatez, zenbat urte geratzen zaizkie, oso gutxi. Orduan, beren azken urteak horrela biziko dituzte, bakarrik eta beldurrez, hori da oso ikaragarria iruditzen zaidan. Ikaragarria eta gainera hori sustatzea, ezta? Eta hori bultzatzea komunikabideetatik eta mass mediatetik eta fake news hauetatik, ez da? Bueno, argi dago, zenbat eta beldur gehiago izan, orduan eta manipulagarriagoak garela, ez da? Beldurraren pean denak etxean sartuak, baina jarraitzen dizkigu gauza interesgarri kontatzen. Gauza jakina da komunikazioan eta batez ere norbait pertsua ditzen edo konbentzitzen saiatzen ari zarenean oso teknika baliagarria dela entzuten ari zaizun horren emozioak nolabait auspotzea. Eta adibidez diskurso politikoetan asko erabiltzen da. Bereziki kanpaina garaian gaudenean eta mitin handi horietan garrantzia badu zer esaten diguten, baina horrek bezain besteko garrantzia du ze sorrarazten diguten hori esatean. Ta lortzen badezu zure audientzia asaldatzea edo emozionatzea, ilusionatzea, horrek lortuko du konbentzitzea zure audientzia zerbaitez. Eta fake newsek gauza berdin egiten dute. Alegia ez dute zer asmatu, baina oso ondo egiten dute beraiek. Saiatzen dira irakurleak edo entzuleak haserretzen, bildurtzen, saiatzen dira, asaldatzen saiatzen dira, eta horren bidez, emozio mailan lortutako atxikimendu horren bidez lortu nahi dutena da informazio mailan sinestarazi nahi diguten hori errazago sinestea. Bai, pixkat esate genuna, ez da, beldurraren inguruan eta zen manipulatzeko... Bueno, horrentxe bertan, fake news nagusia bizitzen ari garena zein da? San Sebastian nik ez dagoela? Ez hori ez da fake news, hori ez dakit okurritzen zaizkit, zein uste duzu dela nagusina? Fake news nagusian eretzat horren bizitzen ari garena da kaletik maskarilla eraman behar dela. Legea ez da aldatu, etzan aldatu, interpretazioa dagoakoa eta edabideek zabaldu dutena da, bai, berez kalean maskarilla eraman behar dela, baina ez da egia. Eta hori jende guztiak sinetsi du, eta gainera sinetsi du txarrena, beti hartzen dugu versiorik txarrena edo negatiboena. Bai, ez, baina egia da gainera, zaila dela muixukorik gabe ikustea kalean jendea, eta ikusten denak, derrepente sentitzituzu begirada batzukola eskas xamarrak. Bai, iritsi da momentu bat asumitu behar dela, jendea ez dela informatzen, edo informatzen da informatu behar ez duen lekuetan. Eta hori horren kontra ezin dugu zer egin, baina norberak badaki, ez? Ez bana izoker, esan dute erkidegoren baten, edo agian haure fake news bat, da, esan dute erkidegoren batean, ja ikusi dela ez dula inongo zentzurik ez pasaporteak eta ez muixukoak aletik eta kendu dutela? Kantabrian kendu dute pasaportea. Kantabrian ja kendu dute pasaportea. Inglaterran kendu dute bai pasaportea, bai muixukoak aletik eta leku itxietan ere bai. Boris Johnson era bat. Bueno, Kantabriarekin batzutan izan da hemen lotura oso istu, ez da? Gure erkidego hontan eta Kantabriako erkidegoa. Eta oso gertu dago. Orain gustatuko litzaigu, Antxoinengatik. Antxoinengatik. Guen nahiko benuke, eta pasaportea, zentzu gehiagezunak eta muixukoak ere. Konpartitzen dugu, orduan... Antxoinak eta ondartzak eta konpartitzen ditugunez, bueno, venga, aurrera goaz, zatik bestela burua joten zaigo, azken kontontxoak. Gure mobiletako pantailetara informazioa edo albiste itxurako pila bat sartzen dira eskatu gabe ere. Eta eman dezake, gu bageala nor erabakitzeko zer sinetxita zerrez, alegia ez tuntunak. Baina ez da inxinplea. Informazio sistema horrenatzen, badaude algoritmoak eta badaude nolabaiteko metodoak, irakurri nahi dezun informazioa iristeko zure pantailara. Gaur 10 albisteren artean erabakitzen badezu irakurtzea maskaren aurka dagoen albiste bat, bihar segurasko horrelako 5 iritsiko zaizkitzu, eta azkenean horrek ematen du impresioa denek gauza bera esaten badute arrazoi izango dutela. Baina zure pantailan informazio hori jarri duen algoritmoa da, eta hori oso arriskutsua da, eta hori ere kontuan izan beharko genuke. Erantzun nahiko xenplea eman dezake, baina hezkuntzak bermatu behar ditula balio ikasteko. Ez soilik hezkuntza sistema formalak, naiz esaten nahi ikastola eta unibertsitate eta horretan bakarrik hezkuntza orokorrago ulertuta. Hori batetik, baina beste aldetik nik uste edabidei konpromiso batzuk eskatzen ere hasi beharko genukela. Bide libreago hauetan eta internetez eta edonolako iritziak, askotaniko iritziak zabaltzen dituzten edabide hauek edozer gauza publika dezakete. Alegia, informatzeko helburua duela dioen edabide batek, zilegi da publikatzea informazioa babesten duena zerbait empirikoki frogatua dagoena faltsua dela. Ez da inxinplean, ez da bida ez da bat ere xinplea. Eta nik uste dut horra beharko genukela gauzak argitzen eta konpromiso batzuk exigitzen eta hartzen. Ez dakigu asko birus honi buruz hori argi dago, baina orain dela urte ez genekien ezer eta orain zerrai badakigu. Orduan, ikerketa zientifikoa konsenso bidez eta metodo zientifiko onartzen ari balin bada gauza batzuk frogatuak daudela eta agerian gelditu direla, nik uste eztabaidaren minimoa horrek ezarri beharko lukela. Eta horren gainean nahi dugun guztia eztabaida dezakegu. Eta eztabaidatu beharko genuke. Eta hasi beharko genuke serioago hitz egiten pandemia hau gelditzeko hartu diren neurrien egokitasunaz adibidez, edo neurri horiek ez hartzeko erabili den metodo, ez? Edo neurri horien aitzakian erabiltzen ari diren beste baliabide
autoritario batzu. Baina eztabaida horri ez dio batere laguntzen, oinarrian dagoena dudatan jartzeak. Eta hemen ez gara benetan hitz egiten ari hitz egin barko genukenaz. Orduan nik uste minimo bat esigitzekotan altura hauetan argitasun pixka bat dela. Oie txekitzak, Joana Garmendia, azken horrekin geratzen naiz, eta behin baino gehiagotan esan duzunaz, ez da, exigitu behar dugula, exigitzeko garaia dugula. Izan ere garrantzitsua, ze batzutan iruditzen zaigu ez daukagula eskubiderik ere gauza batzuk exigitzeko. Eta badugu. Eta argitasuna bezain gauza simplea. Gainera, simplea eta transparentea, ez? Argitasuna. Gauzak, gainera, hori ez, maskaren berak ere aipatu du, zientzialeri guztiak daude ados, eta orduan, hori ez, agintariek kasorik ez egitea zientzialeriei horria, ez dago eztabaida posiblerik, ez? Hori, nola, kanpotik inposatutako zerbaitak, eta ontzat ematen duguna, baina oso kuriosoa da ez dauka zentzurik esaldiak, ja, zentzua galdu duela erabat. Ezin dugu gure buruari esan ez dauka zentzurik, baina eta berriro hartzen diren neurriei begiratuta. Ez dauka zentzurik, baina hortxe jartzen du, beraz, exigituko dugu, bengoz, gauzak hori, esaten du bezala tesak. Argi, eta zeinak esaten ditugun gauzak argi, tesak ez dakit, baina tesandok? Bueno, ezagutzen ez duguna jakiteko nora jotzen dugu, fake newsez ari garela. Nora jotzen dugu ezagutzen ez duguna jakiteko? Iraganean geratutako gauzak. Historia liburuetara. Esan behar duen, internetera. WhatsAppeko historialean. Baina internet eta Google ere eratu dira nolabait historia liburuei begiratuta, pentsatzen dut. Eta historia liburuak nork eta noiz idatziak dira, beste galdera bat. Nor, genialean gizonak. Aurretik ere, bai. Pitotxuak eta espalditxo. Hori da, garaian garaiko gizonek, ezta? Azken aldian askotan topatzen ari naiz historiaren berrikuspen bat egiten ari diren emakumeekin. Hain zuzen ere, emakumeok historian izan dugun eta daukagun parte hartzea kontuan izan dadin, noski? Hauetako bat da Hallie Ruben Hood idazle eta historiagilea. Eta zer idatzi zuen Hallie Ruben Hoodek 2019an? Ba, hoxe, jak despripatzaileak hildako 5 emakumeen historia ikerketa sakon baten ondoren zer deskubritu zuen harrigarria da. Bueno, edo ez hain harrigarria, kontuan izan da nola kontatzen den historia. Ba, gaurko tesandori izen hori jarri diot. Horrela idazten da historia, kamara da. Toma. Borobila bai. Jak despripatzaileak hildako emakumeez ari garela, zer da burura etortzen zaizuen lehena? Zer ziren, nolakoak ziren emakume horiek? Bai, zer, kameralariak ere esaten dute. Bai, beti esan da historian, bai, horretik bidetzen, baina beti esan da historian, bai, prostitutzak zirela, eta hortan gainera behin eta berriz azpimarrat ezan, baina gero egonda horren bueltako historia esaten emakumeak ziren. Ba, emakume honek Hallie Ruben Hood honek idatzi zuen horri buruz hain zuzen ere. Bueno, esan ez, gezurra dela, eta errelato ofizialari interesatu zaiola beti kontatzea emakume horiek prostitutak zirela, eta nolabait merezi zutela. Zergatik izan relatori, gau ez zelako, kalean gau ez aurkitzen zirelako, asko eta asko gau ez eraileak zirelako? Emakumeak zirelako kalean ibili gau ez? Hori seguru ez, mundu Viktorianoan emakume bat bakarrik kaletik ezin zan ibili, eta ibiltzen bazan, etzan fidatzekoa, eta bueno, ez, biziosoa zan edo, ez, alkoholikoa edo. Hori esaten du, ez, azkenean mundu Viktorianoari interesatu zitzaiola kontatzea emakume horiek prostitutak zirela, nolabait justifikatzeko, eta gainera gaur egungo, oza, gure garaietara iritsi da ideia hori, ez, nolabait jak destripatzailea eroi bat zala, justiziero bat, kaleak garbitzen zituena. Pentsa, ez, bueno, hori. Hori, prostitutak zirela, iritsi zaigo, ez da, garaiko historiagilei ondo iruditu zitzaielako, jak hildako emakumeak prostitutak zirela esatea. Zigorra beste behin, ez da? Emakume gaiztoak ere hiltzen zituen. Emerezi zuten, hiltzea. Nolabait jak hiltzailea eroi gisa aurkeztuz, esan dugu bezala, hasteko prostitutak hiltzea eroizida bat balitz bezala, jarraitzeko prostituta izatea bokazionala eta emakume gaizto eta biziosoen kontua balitz bezala, eta bukatzeko. Inoiz emakume bat prostituta izan bada gizon bat puteroa delako ahaztuz, noski. Bueno, horatu gainera, 1898 urtean gaudela,
eta zoritxarrez Jak destripatzailearen historia hala iritsi dela. Zenbat ere hil zituen? Badaukazu dat hori? Bueno, inoiz ez da jakin zein zan, identitatea ez da jakin sekula norena zan, baina horrela. Bai, lehen ikusi dugu bere irudia edo, garai hartako robot irudi hori edo pixka bere zantza jarri zituzenak, baina ez zuten inoiz aurkitu. Ez. Bueno, zorionez, Ruben Holdek haratago begiratu nahi izan du, eta deskubritu zuen asteko, bostetako 2 bakarrik izan zirela uneren batean prostituta. Ze prostituta ez da lanbide bat. Osea, zara momentu baten zure bizitzan. Bueno. Hau dira Jak destripatzaileak hildako emakumeak, ozen ikustera. Lehenengo izan zen, Marian Nichols senarrak abandonatu zuen beste emakume batengatik, 6 seme-alabarekin. Saiatu zen garbitzaile moduan aurrera ateratzen eta alkoholismoak bultzatuta prostituta lanak ere egin zituen. 1888ko abuztuaren 31an agertu zen hilik. Bigarrena da, alkoholak ere eragina izan zuen Annie Chapmanen bizitzan. Bere 8 seme-alabetako 4 hil egin ziren jaio eta gutxira. Inoiz ez zen prostituta izan. Whitechapel auzoko kaletan bizirauten zuen. Eta aurkitu zuten hilik 1888ko irailaren 8an. Gauzan Annie Chapman. Hirugarrena da Elizabeth Stride. Irailaren 30an agertu zen hilik. Suediarra jatorriz, honen historia oso berezia da, zerbitzari sartu zen Göteborg, Suedian, Göteborgeko etxe batean, eta bertako jauntxoak haurdun utzi zuen. Eta, klaro, emakumentzat garai hortan, eta, gaur egun ere, zango nuke, hori delitua zen. Orduan Londresera... Hau txikierekin ez dezu esan behar, egia handia delako. Bai, ez, beti da emakumearen errua, ez, orduan geratza, en fin. Delitua zen, eta orduan Londresera joatera derrigortu zuten, eta kalean bukatu zuen, eta orduan horra harrapatu zuen Jak destripatzaileak. Gau hartan bertan, agertu zen Catherine Eddowes, hau ere alkoholikoa eta bortizkeria matxistaren biktima. Garaiko mentalidade viktorianoak oneritzia ematen zion zigor mota honi, edozein errebeldia ito nahian edo itotzeko. Aterpetxetan sartu irtenak egin zituen, baita kartzeletan ere, eta kalean bizi izan zen. Bertan harrapatu zuen hiltzaileak. Eta bosgarrena, Mary Jane Kelly. Hau omen da 5 emakumeen artean enigmatikoena. Jatorriz klase ertain altukoa, klase altuko gizonentzat izaten omen zen prostituta. Eta haietako batekin liskarren bat izan eta gero Whitechapel auzan amaitu zuen. Eta iraila izan zen 1888ko azaroaren 9an. Beraz, iruditzen liburua oso interesgarria da, Jak destripatzailea goraipatu beharrean, noski goraipatuko duzu hiltzaile bat, baina goraipatu beharrean atentzioa fokoa jartzen du emakume hauengan, ez? Eta bizitzak, goraberak izan zituzten emakumeak izan zirela, ez? Eta igual badala garaia, ez? Prostituzioarekin ala balira ere, hori da askotan esan dena, ez da? Ez ziren prostitutak, eta balira zer. Eta balira zer. Merezi zuten gehiago akaso, edo egin berzitzaien hau, zigor hau, akaso... Baina errelato ofizialari asko interesatzaio kontatzea prostitutak zirela, emakumeek merezi zutelako hiltzea, eta Jak destripatzailea... Baina, zenbat aldiz esan dugu, saio honetan, historia nola idatzi duten normalean pitoek, alegia gizonezkoek, eta gaina mentalidadeko, nolako mentalidadeko gizonezkoek ondorioz, zer dugu gaur idatzia eta dokumentatua, ez da? Ze gauza beldurgarri ditugun, eta gainera gure memorian geratu dana, eta hori gerora gelditzen dana, eta gainera hori pixka bat mito bihurtuta, ez da? Jo, Jak the Ripper, ze tipoa, ze mitoa, inorrak ez dizu esango, hoi ez dizu esango, tronko, baina bai, jo, Jak destripatzailea, jo. Bai, txikiteatik jaso dugu hori, ez? Kaleak garbitzen zituela. Misoginaren ikur nagusetako bat, ez? Mito bilakatuta, ez da? Azken batean emakume objektu bilakatuta, gorrotu itxu hori, izatea ukatzeraino, ez da? Hori da pixkat mito hori garatu dena, eta da mito horren garapena erailtzailearen gan eraikitako zerbait izan dela, tesak aipatzen duenaren... Eta gainera izugarrizko saria, inoiz jakin gabe zen izan zen. Gainera. Alegia, misterio hori, ez da? Gabea, misterioa gaina, historio honek denetari dauka. El zorro, Jak el destripador, bai. Bai, oso seriari jartzen ez da. San Sebastian bezpera baterako ote dena tenorea. Oso seria edo atzean hor daukazuen fusil metralleta hori hartzeko gogotan ere. Tesandorialaren mairan barko diozu, bai, hori,
oso pozik nagoela eta pozgarria dela ikustea geroz eta historia berrikusten ari diren historia gile emakume gehiago dagoela eta kontatu izan digutena ez dela hain egia, ez? Eta frogak ekartzen dizkigute, esan ez hau ez zan horrela izan, ez interesgarria da, esatea derako margolaritzaren historian ere kuadroak begiratuta zenbat informazio ematen duten, ez? Ni egira pozen naiz hori etxio herrian adiez, etxioetan, Twitterren askotan ikusten da. Twitterren emakume askoren historiak agertzen dira, ez da? Nola izan ziren eraiak, edo zeintzuk izan ziren, edo zer asmatu zuten, edo zer idatzi zuten, eta asko nik irakurtzen ditut, eta egitetui, entzuna naukan izen hau, baino ez nekien hau. Eta zenbat eskartzen den ere, eta gainera zer, eta Twitter moduko plataforma batean, ez da, sare sozial batean ez haula bakarrikan jendia bat abestia edin bidan, ez da, zertan. Ez da, eta oso interesgarria da batez ere ontzat ematen ditugun, edo normaltzat ematen ditugun gauza asko, batean norbaitek begiak zabaltzi izkizula eta esaten zu, ostras, horrela zan, ez? Orain arte pentsatu izan dut, edo ideia hori izan dut, eta, bueno, datu hauek kontrakoa adirazten dute. Hori da, pixkat mugiara gaitu guztenak. Izu, bikain, zuk ekarri diguzun bezala, gaur pixka bat gehiago ikusi dugu tipo hori zein zen, azkagarri misogino bat, eta gaur azpimarratu diguzu Tesa, beraz, honekin, tesando. Baina bai, gaur San Sebastian bezpera, berdin zaigu, inorrak ez digulako izorratuko, ez dagoela tamorradaik? Edo bai. Egine? Sarri. Xexenetan bora da. Depresioa, holako irudiak ikusten ginean hiruak. Zergatik galdu itxaropen berri. Aizue, Kresala aipatu dugu lehen, aurreneko emakumeak alardea ezagunengo zaizue, Kresala duela 50 urte, dagoeneko kontua orain ez dizut aterako. Segundutxo bat, alarde esan duzut, hoi esan gabe dezin, miren, faltan zaitugula hemen, Gagia, miren, Gagorburu, galaieta, aizki belgo betixua. Aizue, demora tarte gutxi dugula, baina ezin du joan aztu gabe, San Sebastian bezpera honetan ez dela Donostia bakarrik, eskerrak, Donostia, Azpeiti, Lakuntza, Nafarroan ere, tamorra da, eta Ipar Euskal Herrian bai, bisintxoak, badatoz, baina guazen Lakuntzara.
Danborra egin, trakatakataka, ze ilusio egiten duen, ze mala letxean jotzen zuen. Aceptamos pulpo, momentu honetan. Eta guazen ronda honekin segitzera, zer gehiago? Danborradarekin batera, txotxugaraia, baina inauteriak? Baitere, eta inudetartzaiak. Inudetartzaiak. Mozorrotzen zate? Paso honetan, aberri egunen atera barko du, kristo guztiak. Aurten bai, ez dugu sagorrotei egingo? Baita ere. Mozorratuta? Noski. Horre, lehiaketa txiki bat egin dezakegu. Ikusten bagaitu zuen unbaiten sagardotegi batean mozorrotuak, haberdak izuen kolpez-kolpekoa garela, argazki atera eta bidali. Eta norden. Posible bada ekineri. Pentsatuko dugu zertaz fan. Lehen aipatu dezu atzurro, pues igual atzurro zuen gaitezke. Atzurro. Forza atzurro. Nik egin duan proposamena forza atzurra zen. Forza atzurra. Edo nola ere, inauteriak aipatuta, batematik guztien baduzuen militarraz jantzita serio, bi aukera, hiru ere bai. Bat, edo benetan militarra da. Argazkirik ezatera? Militarrez jantzitako guardia zibil bat da. Ezatera argazkirik? Edo militarrez jantztea gogoko duen, oso serio joateko gogoa duen espiritu autoritario duen gizabanako baten aurrean za. Ezatera argazkirik horri ere. Bueno, total, hau dena zertarako. Ze ginen, lakuntza, naroa, urrengo bideoari pasoa zuk zeuk eman. Konstituzio plazako festarik onena, iguera ote da ala jeitxiera. Parranda zale sutsuenek noiz arte helduko ote diote jeitxierari. Jeitxierari, ni konartzen dut igual parranda handienetarikoak plaza berri horretan jeitxieran izan direla, bakizue, amaitu nahi ez duzun momentu hori eta oraindik gau alduze doana eta nahi duzu enpalmatu urrungo egunarekin, berdin do! Gu ez goio txintxoak izan gara eta gu beti egoeran eta etxera. Goio alkateak esaten duen bezala. Goian bego. Gu, parranda zalea. Venga, igoera, jeitxiera. Zien portatzea egun nahi dugu eta punto. Hortxe, tak, hortxe eman diozu. Hortak, boligrafoia txikitu ez, baina bueno, ondo. Bitxikeriak datorren urtean San Sebastianetara zatozten guztiontzako, igoera oso esan dezagun solemnea eta playlist propioarekin, baina jeitxierak bere playlist propioare badu, eta esango dizuegu errebeldeagoa dela. Donostia errebeldea, bai, posible da. Isilik dago.
Kalean gora. Kalean bera. Epa, zeuzatekin deskantzat kalean bera oso egin dut. Kerrizko ipurdia gatu zeia. Bueno, bai, eta holaxe, Jaitxiera, zepolita jaitxiera. Bai. Euskaldun jendia. Bueno, izue. Bakizu Eleno, Donostin ikusi dut bikote bat, terraza batetik pasatzen da, bikote bat helduaia, jarrita zeukan Donosteko damorra da Donosteko martxa, eta jarrita zeukaten benetan hartzen izan ardo bat Donosteko damorra da jarrita, eta biak abesten. Benetan? Benetan. Esan da, hori Donostian bakarrik pasatzen. Hori Donostian bakarrik gertatzen da. Oso polita irutu zaizu, den biak. Antxe, ardotxo bat eten da, Sebastian bat honi. Ba, nik ere kantatuko dut etxean, ez bai? Bai. Gaur. Etxean edo. Aizue, ala eta ustez ere bukatza aldera. Ze iruditzen zaizue, gure saio hau atal hau, tarte, espazio, kolektibo... Hau. Definitu, bai, izan barrizun definitu bi esaldeitan. Bai. Ze? Bukaera plaza berria baina guazen azpeiti aldera, ez da? Beste martxa bat, beste saltxa bat. Azpeitin. Desberdina. Bai, bestera batea. Urola da azpeitin? Urola aldea, bai. Azpeiti urolan, bai. Beste urmota bat, ez da? Bai, bof. Oantxe azpeitiar guztiak bat gizuia kontra ditugula, ez da? Baina bai. Ez beste mota bat, ura, ez da ize. Ez, a ber, jaten apartean bartzaiela hori jakina da. Ba, askoitearrek hori esaten dute. Oida, bueno, nire atia urola aldekoa, así que quieto, cuidado. Bueno, bain dela ulertu dugu, urola eta urumea nahaztuta, mentxe hori da, dugu. buruntzaldea, urola eta maltzokoa. Bai. Atorra? Atorra... Toma. Atorrak baietz dio. Iturri. Bukatzeko, azpeiti aldera guaz? Venga. Azpeitira? Bai. Azpeitin bai, gaurko biena bai? Ez dakit. Euskal. Espero dugu bai, Azpeitira, guantxe, mendikatea eta girotxuan, orduntan ja, gau ez bai. Bai, neska, datorren urteako hemen proposamen asko eria aurreatzen. Txos, denboralde irikitzera gonbidatzen ez bagaituzte guk geuk zabalduko dugu, gure kupela propioa. Eta ez dakigu nu, baino ikusiko ezue. Eta hori horrela espaldin bada, ze iruditzen San Sebastian bezperako espezial bat? Zuzenian. Ba, espeziala. Bueno, pues goia balkoi bat baldin badu, bagu bestoa. Bai, eskatuko dugu ilaztiko aia. Ekine, urrezko damorra emango izau, ta, punto. Guk ingo deu, guko parituko jau. Urrezko katxia hasiko gara banatzen. Berriz ere, azten denean, normalitate berri horretan, ze iruditzen. Urrezko atzurra. Urrezko atzurra. Ina. Vale, kito. Neskak, bokatzera. Nixilduko naiz. Lortuko dugu balkoiren bat atorren urtean, egiteko zuzenean, San Sebastian bezperako programa. To! Eta, izue, gainera, nola esaten da, futbol estadioetan bezala... Tesa, gure Pedrotxe zara. Eta hori, tradizio bilakatuko da, nola guazen jantzita. Pedrotxe. Gure Pedrotxe. Gure Tesatxe. Batean kapa bat kendu, eta... Bueno, hasi ikertzen, Tesa Aldezarrekoa izaki, hasi ikertzen, plaza berrian non kokatuko dugun geure burua, izan ere estadioetan izaten daba, ez? Ohorezko palkoa, eta ipar eta hegoaldeko zeak, baguk... Nik ja irudikatuet. Tesantxe, alegia Pedrotxe, ani Gartiburu eta Ana Obregon. Oh, iruak! Haze irukotea! Toma, ja! Que bonito! Eta Ramon, zintzen Ramon kapaduna? Oizein, oi, bai, ikarriko dugu Ramon bezala? Ez, hori oso humor espainola da, fuera. Propioa sortuko dugu. Ez, hori da. Urkuliorekin abestuko duen bezalakoa. Bale, bikain, gu gure humorearekin, gure tesantxe izango dugu, eta ez Pedrotxe, baizik eta gure tesa. Bueno, amaitzera, goaz, ez zaizu eritzen? Bukatu, ja, ez. Azpeitira, damborra da, ondo pasa, gaur gaba, ez deprimitu, eta animo, eutxego jai, urrun urtean, seguro. Aio.